Gaurkoan, Iruñara etorri gara. Esan digutenez, herri Sanferminak antolatu dituzte. Beraz, zapia lepoan jantzi eta bagoaz daien bila. Ea, zer topatzen dugun. Zeramo Sanferminak. Bueno. Bueno, ahotsari zer da, atzo hemen ibilizien? Atzo barran. Atzo barran? Ahotsa galdu zenuen barran eta? Zer moz da Sanferminak? Ongi. Ongi, atzo hemen egon zinen? Atzo hemen, bai. Herri Sanferminak esan digute antolatu dituztela. Ongi doa? Bai. Zer egon zen atzo? Atzo hemen. Nik egin duen segurtasun txanda. Hori ere beharrezkoa da, beharrezkoa da norbaitek txandak egitea. Hau guztia atera dutuko, beharrezkoa ere jende jatorraren laguntza, mi esker. Eta gaur zer? Gaur zer egin gozu? Barranda? Ba, ditugu Herri Olimpiadak. Herri Olimpiada! Eta egin duzu eta aldea edo... Kamixeta da guzti, garrabatu, begira, begira. Nola da zuen taldea? Jotake. Jotake taldea, haupa beraie, begira, hemen dabe talde osua. Kamixeta eta guzti, bera zelako jatorrak. Bueno, Herri Sanferminetan etorri gara, baina konta eguzu, zer dira Herri Sanferminak? Ba, Herri Sanferminak, pasaren urtean abian jarri zen herritar plataforma bat da. Zeina, Iruñerriko herri mugimenduko kolektibo guztiak osatzen dute. Eta azkenan, antolakuntza zehatz baten bidez, ba, hau aurrera ateratzea lortu dugu, maso menos. Bai. Baina zer da berez bilatzen duzuen Herri Sanferminekin? Ba, mazkena da betiko monotomia Sanferminerarekin bukatzea. Azkenean, pizkat kontsumo gurpil horrekin guztiz akitzeko, eta ba, finkatu egin genituen balore batzuk ba, pizkat sustatzeko. Eta mazkena da, kontsumoaren monotomia horretan behinta berriz ez erortzeko. Eta hori dela eta, ba, ez, adiez, ekologismoa, feminismoa, herrikoi parekideak, anitzak, Sanfermin euskaldunak aldarrikatzen dira finkatu ziren balore haien bidez. Eta aurten adibidez, ez zaio hainbeste lehentasunik eman kontzertuei, musikari, alkolari, eta hainbat ekintza, ekitaldi, prestatu dira, ba, pizkat balore horiek praktikan jartzeko eta denon artean sustatzeko. Oso ongi, oso ongi. Esan digutenez, Bazkaria ez dan zuen eta dena ekologikoa omen zen, ere bai, ez da? Ba, bai. Azkenean, produktu ekologikoak ekarri dira. Pizkat ez, elikaduran ematen den industria horri planto egiteko. Eta ez daki pizkat ez, gureagoa izateko azkenean. FESTAK! Hau zer da? Txandrea da ditugu hemen! Moda berria edo? Pues ez dakit, osea, entzin malotu irate momentu batean eta ez dakit zerren. Sanfermiak? Primeran. Gaur zer giro? Gaur! Irabazleak. Ah, zuek lehen gozarete. Irabazleak. Zer dio zuek, irabaziko zuek olimpiadetan edo? Tuterakoak izan da, irabaziko dugu fijo. Ah, tuterakoak! Baina hemen ez dago Iruñeko jenderik, txantrearra, tuterarra, sakanarra... Non dago Iruñeko jendea?